Agin? Netzako ja igea pasatzen. Teknologi kontutan pasatzen egia. Eta ja, etxe domotiko eta gauza hauetan ekin, erotu ingo gea. Hiri reloju horrek esatek... Itxi persianak. Eta persianak izan. Bai, oze mat loin bihar deken... Baitare, egia da. Neriak etziak izan. Ze hor du, adun? Ikusi mesedez. Parkatu momentu bat. Ikusi hau. Momentu bat, fijatu zaitezte, ez dakit kamarak hartu al... Bai, kamara badaukagu, mesedez plano, detalle. Ez dakit, urbildu, urbildu, beldur barik. Bai, bai. Hemen, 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 beste kamara honek hartuko du... Agin lapurtu ekarri dugu. Erlojua. Argi, argi, argi. Horixe. Urbildu, urbildu. Ez que zela. Da, berak errotulki batez idatziriko ordua eta gainera eguraldia ematen dezu. Zer da hau, agin laburu, mesedez? Zer da hau? Teknologia, eh? Teknologia. Zer da hau? Alexa, konta! Alexa. Agin laburu, konta, mesedez. Hau, intzaiak izorratu, eta bihar nintzio ze hemen eskun jartzeko, eta niz ba, bestela falta motatzen nolako, eta esan dut bikotiek, jarri zio ze, bestela nabaitukoa, ez dola... Ordu biketa daure! Barbastu dugu odeiak eta eguzki bat! Hori oso ona da, oso ona da.